Eparunok hemengo de vuelta entzuten ez bikoitza lagun maitea. Hemengo de vuelta totago gehiagorekin orengo honetan multijokalaren eta nirekin Lastotxape jauna. Kaixo lagunok. Hau, parretardoa. Nik Imperioarekin jolastuko dut bera ipotxekin, nanoekin. Por cierto, bikoitza entzuten ez, jakin dezasun. Baina, bueno. Kampaina zukazten zera, gainera, enzina. Bai, uste lehenengo egin, a ber, ian egin aldezakedan zeo zer, ez? A ber, ez, karakaza. Bueno, Sala entrenamiento... Bera ipotxekin, ego Imperioarekin, ikusi dugun eza Imperioa gehien bat oberandak edan erabiltzen. Baina arte, ipotxak ez ditu jatu egia zanda, beraz. Zuk izango zera pizkat gure gia ipotxen egon ipotxen alde. Eta asko ere ez ditut erabili. A ver, taller de asedio... Bai, lehenengo ingo dut taller de asedio teknologia honek emango diku aukerago aurrerago izateko kainoiak eta tronadoreak behar izango ditugula. A ver, hau. Eta kampamento hau berezeko dugu. Pilares de Grozny. Ez dute... vale, esaten baduzu ondo, porque ez autorresulezioa, ez? Nahiago duzun bezala. Bueno, hau denez nahiko gure alde dagoenez behingo dugu hori eta urrengo bat dagoenan indarra apur bat barekatuagoak jogatzen dugu elkarrekin. Vale. Eman zuku herri, autorresoluzion. Bota igual diplomaziako puntu bat edo. Aliantzak egiteko, momentu zure artean. Bai, hori ingo dut orain. Ocupar, ematen dir penalización por conquista -Samar, inestabilidad de la provincia -Iru, tomar y ocupar, penalización por conquista -Oitamar, inestabilidad por provincia -Samar, eta kasu honetan oberena da. Dirua arazoak dituz? 358. Diru arazoak dituz? Kasu honetan zer dingo zenuke. Okupar eta dago? Okupara ze kasu. Zenbat diru ematen izu? 300 piku bakarrik okupar. 300 pico. Okupar, ez du merezi. Vale. Okupatu dago, señor legendario. Zer behar dugu hemen. Armadura completa, armadura Geisei, presencia inspiradora. Está marcado eso. Jarriko lehengos armadura completa. Eta orain bat turnos pasatuko dut. Vale, niri helduko zaitzan da, ya ikusten duzu. Itxaron, no está investigando ninguna tecnología, vale. Guerreros con proyectiles de lever, reunir los clanes, incluir familias relacionadas, más un orden público, subsidios de casi, ematen tu ekonomia kondo dago eta orain ba... Bueno, enanoak ekonomikoki beti izaten dira... Zubetxan da izango da. Enanoak beti izaten dira ekonomikoki oberen daudena. Eta horria dekote... Now, onwards! Dirua. Affirmative. Bueno, nik hasi nahi ziruzen duzuna sobetzen... Zera. Aldorfen el campo de reunión eta topak resultatzen. Bukazten garelako... Zera. Gure kontazten garelako revoluzionario batzuetan orkotagoak ditugu, haien lurraldeak beren ganatzeko, eta gero joango gara Marienburgoko zonaldera dirua ematen digulako. Momentuz ezin ditugu teknologiak desarrollatu, behar dugu gaztelua, gorko gaztelua hobetu.
Eta zenda pasen dut, Carlson sartu dute general bezala. Ni saiatuko naiz inguruko ipotxekin aliantzak egiten. Suposatzen duk zuk nik bezala, nik gizakiekin edo patu alditut. Eger urtara, nik suposatzen duk zuk ipotxekin be, goza berbelein nahi izango duzula. Bai. Hori ez, non dago hemen. Diplomazia. Ipotxekin hemen. Ez dugu egin bota niri aliantza. Bota niri aliantza eskaera. Baina ez gaude edo? Imperio. Entablar diplomazia. All you survey are loyal to me, so I advise caution with your next Eso work. militar, alianza defensiva eta alianza... Pizkat bikotzen zuten duzuela, egunok da... Bera normalean jolazten duzuna edeko kaskoetan bakarriko zuen mikroa eta gertzen dituzela gertzen duzula negaiuko altavosak orduan Oldest friends of the Empire. Violeno y Berriña. Alianza militar, aceptar. Enano batzu gurekin The daude. Empire. Come. Eta azkenengo tribua uste dut enanoa. Eta besteekin ondo daude. Vale, en kamaren asuntoa. Eta orain, bai, kamara pizka bat, niko denik ez nahi zizkizoitu Q Pilas de eta Brooklyn. erabiltzera. A ver... Eta orain zela entrenamiento investigatuko dut, gerlariak konbokatzeko edo nolait esateko. Eta saiatuko gara orko hauek erasotzen. Pray I meet with Grimnir. To battle! Ez oraindik ez. There will be blood! Ez dauka defensa asko. Grimnir! Ez dauka defensa asko. Attack him! Baina ematen du... Bereik dutela indar gehiago, Nahi baduzu gorazten dugu bion artean. Venga, saiatuko gara. Flag them! Vale. Librar batalla. Dekotelako... dekote general bat. Ze unitate usten dizkizut. Horrein beratuko dugu. Vale. Vale, nendeko buenamente tenemos hachas, tenemos... Vale, gehien bat gure alde erabili behar ditugu... mosketero edo... Altronadoreak bai. Bai. Altronadoreak asko lagunduko digute tiponen kontra. Bereziki bere troparik dekoan oberena, bere armadan da... general ondokoa. Bai, korazen aurka ondo datoz. Justo hori eta arkeroak da gehien bat kendu behar izango dituguna, eta alik eta harinen. Vale, orduan... zein tropo usten dizkizut. Osea, bataila asko ez ditut jokatu. Eske, karga dezala ikustea mapa eta bat. Elurra dago... Ez, ikusten da desertu bat edo eta dagoela ikusten da gutxola bera nik ikusten du gutxola bera nire buruan nola den zenatokia, baina nahiago dut ikusten. Vale. Desplegatu eskuman. Ez dakit, hemen ez dago markatzeko bai. Zonalde honetan. Eta utzi atonadoreak eta ballesteroak. Osea, jarri...
zera. Jarri, lehenengo lerroan aizkorak dituztenak, eta dekotenak be, hau. Guerreros enanok edo barbas largas, bi aizkora dutenak. Denak, aizkorak eta daukana be, zera, guzti hau. Guzti hau lerro batetan. Wow, paranoia kamera. Hauek izan daiteke esploratzaileak, mineroak. Juan... Eta hauek, ez dituzu mugitu hauek. Matadoreak? Baita ere, jarri denak lerro batetan. Vale. Flanko honetan hauek hemen. Eta gero, atzean hauek. Biak, Biak... Bai. Hola, flash. Eta generala atzean. Itxaron. Unidades de regalo, zuretzat. Zuk borroka aurrez aurretan ni proiektilak edo nola? Nahiago duzun bezala. Bai, hobeto ni proiektilak, bestea ikusten zaitu dako. Vale. On my oath, they die. Zer dako, neo generala, mandia zu generala? Utsi izut bai, osea. Zein habilitatea, potencial, dinamismo, mekaren, psikologia... Vale. Ba eman azteko. Vale. Haiek ez dira mugitu barko, Itxoin. Disfrutatzen bestidera mugituko. Bai, badaki. Hemen daude truko pare bat. Alde batetik da, generalak atzea eta ez talde batetik arkoak edadeseak entzea eta bar. Orduan, nik beharko dut. Zu joan beti nire atzean. Kasu honetan, Ba, eta nik erasuko dut, saiatuko nahi zuzenean frontalki. Ezakit, igual pivotatzen ditut ona eta beste ona. Bale, orduan, alde bakoitzari apoiatu beharko duzu tropa batekin. Eta biatu beharko dut generala tire egiteko. Atronadoreak armaduraren kontra onak dira. Gainera honekin mataderak direla mustuak eta hori akabatzeko unitateak, askoz ere merkadoak dira. Eta generala, zu mogitu haiek alkanzatu arte eta gero hasi tiroka. Bai. Zu mogitu beharko zala gutxi gora bera ona gero. Bai, arrantza noa. Gure batera irazten batu, saiatuko naiz ejerzito handitzen. Bizkal lageatuta doa soinua internetera eta gero eta hori internet desenta egoa da. Bizkal lageatuta dut. Bai, izan daiteke. Bai. Ez pizkat aurrera mugitu beharko zara, Saiatu arkeroekin denik eta egin bere arkeroak akatzen. Non daude arkeroak
justo alboetan. Hemen, eta hemen. Eta tronadoreak... Lagundu hemen bat gaitu lagundu. Akatu behi arkeroak, mesedez. Vale. Gehiago urratu beharko naiz. Vale, dago bidaltzen bere topa berenak. Era... Edo ez. Hori definitzen da bidaltzen. Lagundu hemen batekin da, atronadorrekin adibidez. Vale. Hemen bat aila piso bat erretatua dago. Bai, ondo doa. Batzen duten da baino gogorragoak dira enganean. Vale, atonadorekin hemen hori, unitate hauetara. Daudela horren... Grandote zera. Dira hauek, guerrero zertos. Korra... Gainera, atonadoreak nolaki pileak hartzen dute. Horregatik dira klabea joko honetan. Hemen egin bailen lortzea atronadorea. Vale, Eskumako flankoa badirudi gura dela, ez? Flankoa besan nahi du. Badirudi baiet, baina kontuz. Vale, Arkel, baiesteroekin Nago bere generalara disparatzen. Baiesteroekin akatu bere arkeruak. Arkero zorko. Kontuz itzultzen daude. Lazo. Ez daukate ian morali. Da pizkat puta hori morala dena. Atronadoreak lagundu hemen, beti. Momentuz lagundu izan hemen atronadoreak. Eta hauek eskumako flankora. Eta ballesteroak ona, arkeruetara. Gure ejertzito oso gorra da. Vale, lagundu hemen bi unitatekin, bai arkero bai atronadoreak. Eta hoa... Baiesterekin be bai. Bai, biekin. Zosteko zorian daude eta zindeltu da dira laguntzen. Gure generala nahi egia esan da bere generala laguntzera doa. Momentu batean, nire gerlariak eskuz eskundaiko onak dira naiz eta izan... Tirokatu ona.
tirokatu generalari, ja. Zuzenean. Badago. Man llegan a toste. Cabrones. Bai, normala da. Erabili bai espero gauzteko. Hori ikusten ze, ballesteroak orkoak irabazten. A ver, fuera. Orko, osea, generalari bai... Ondo dugu fokus generalari, eta listo. Hori da. Itxan, atxetik. Ya está, erreteretzen da, ya está, listo. Ya está. Buah. Egin beharko dut ejerzita berriro. Finalizar batalla. Vale, listo. Finalizar batalla. Oso Finalizar ona. batalla. Gogorra izan da, Ez baina ondo. Gainero izan dira bi ejerzito. Bai, generala eta gero defentsa. Ikusten nola genuen? Bai, baina, osea... Barra horeri kaso egin behar diozu, baina bezain bat. Historia berrikia. Aldiro irazi dugu. Okupar. Niri kargatzen dabil orain partido. Nos han diot ocupar. O reclutar unidades. Ni nago kargatzen, igual da hori. Ah, vale. Ni noa con retardo suetzen da zelako. Betu, gure topak nahiko baja kantitate dezentak egin dituzte. Yes, my oath is intact. Ongi, orain ez dut jarri alduzula edikto bat, ezta? Habilitateak. Eta ediktoak probintxetan. Bai, a ver, firmeza, bonificador en carga y vida, difícil de dar, veterano de cicatrices, agravio ancestral... Hori da zu nahiago duzuna, zuk ikusiko duzu nola eramaten duzun zego generala. Dekretuena nola doa? Dekretuena da probintxetan. Alpertzen duzu probintxako edozein hiriburu eta behan eskerralean agertzen zaizu dekretos. No benitzen dit parkatu. Segundu bat. A ver, señores de acero, coste... A ver... En momento egokia. Más una corrupción, vampiros y del caos, orden público gaibi, tributo al gran rey, tasa impositiva un ecost... Hori da jisten dit, hori zuk... Fortalecer crecimiento. Zuk nik uste zuk hortik zaudela momentuz korrupzioarena zaukas notxosko hori beraz, bilatuko nuke alde batetik morala edo horrelako zer egotzen dizuna. Orden publiko. Pilares de Grunge. Ez dago bat dela orden publikoa egotzeko? Bai, egon behar da. A ver... Orden publikoa igotzeko? Bai. Bai, badago. Nik hori hasiko nintzetak jartzen zeren eta bi probintziak duzu eta orden publiko egongo da zurazki por los suelos. Hauen badago... Unitates nanse dira honena, global edo lokal? Edo berdin da? Berdinak dira. Vale, lokal.
hobeto lokal diru gutxiago kostatzen dutelako, eta mantendu gutxiago. Global da, igual, bazauden igual probintziako alde batetan, eta zaude beste puntan daude rekrutatzeko tropa batzuk non zauden tokin ezin duzu, eta horren erabiltzen duzu globala rekrutatzeko tropa horiek. Vale. Osa, hau da. Alternadoreak eta esteroak igorri esperientzian. Hau da, imaginatu zaudela Bizkaian, baina rekrutatu nahi duzun tropak Gipuzkoan rekrutatu aldituz, orduan globalarekin hartu alduzu zure lurraldeko edozein soldadu. Vale. Baina hori bai, koste bikoitza eta mantenimendu bikoitza dudala. Hauen badago... Bueno... Ja gehiago dudan hemen... Ja, igual nire esan gantzen denen jautzeko dugu, tontamente... Barracón del clan. Tontamente nogota zein minutu gara maguia, Ja, Barracón del clan izateko ja ballesteroak eta... Ballesteroak izateko. Ondo. Pilares de Brungi. Hor ezin dut... Eta hemen ezin dut. Bueno ba, txantaz pasatuko dut. No, eso no va. Lasai. A ver, es que nago liberia no estoy WhatsAppetik. Porque orain probaute, bizitza soziala dauka eta honezka laguna dauka, gura ilugunetik ona. Yes. Diplomazia erabili barko duzu. Ez, momentuz ez, porque lehenik eta gina alkatu barko ditut, zera, eta evoluzionarioak. Nengo dena da. Torri. Gure Karl Franz maitia. As you say. Eta igual hemendik utziko dugu, ja da eta piku minutu, ja hogeita minutu daramagulako. Eta nik uste ja lehenengo... Eduzu moduan. Nik uste saio baterako nahiko desentea da, igual... Luze ez, baina potente bai. Orduan nik uste hemendik utziko dugula lekorko lehenengo saioa, eskerrik asko etortzeagatik, eta oraindik geratzen zaigun aurrera. Ni esker ikusteagatik nire partez bai. Eta badakizue hurrengo saioa, ba, printzipioz nire kanalean izango da. Printzipioz bai, hau igoko dut ez dakit, noiz, porque daukal beste bideo bat, azinez kampaina bat egiten single playerrean pizkatera guztan ninterarekin, orduan, ez dakit ez hartukin noiz igoko dudan, printzipioz beharko bideo bat egongo da fijo, ez dakit hau edo bestea, baina bat egongo da fijo, gainera erosi dute, oza, ja atxatera zen Fatoferen lau eta zen eskaini emoten baita ere egiteko bideoak, aspaldi egin nuen hiru denboraldi Fatoferen irukoak eta orain hasi beharko gara lauarekin, Orduan ez bada bihar egongo da bat eta bestea ostea da inguruan egongo da. Beraz, besterik gabe espero zuen guztoko izatea, guztiak esan duzuen badeko zen zuen, eta horrengo eta lagunok, zaindu Lastetxe Berjauna, eta zoe lagunok, agur!